Bueno, Iñaki Peña, zainketa aringarrietako medikua eta 3 dokumental zoragarriren zuzendaria, ongi etorri gure Izarratan Atoriko podcastera. Arratsaldeon, Mikel. Bueno, 3 dokumental horietako bat, guk Izarran eman dugu herri askotan, ez? Horrela elkar ezagutu ginen, eta gaur hemen zara, heriotzaz eta zure lanaz eta hitz egiteko. Baina lehenik eta behin, nor da Iñaki Peña eta zein da zure lana? Iñaki Peña da 53 urteko gizon bat, orain dela 13-14 bat urtez hartu duena bide bat, dana zainketa aringarrietakoa eta medikuntzako bide desberdin bat. Ohituta gaude, jendea sendatu nahian eta bar. Eta heriotzarekin, ez daukagu igual olako formakuntza, ez, unibertsitateetan. Eta nolabait bide hau, ez da inoikua, ez, gaur egun. Igual zehozer aldatzen ari da, baina gutxi garela, nolabait. Zein da zure lana? Zer da zainketa aringarrietako mediku batek egiten duena? Guk tratatzen ditugun pazienteek ez daukate sendabiderik. Euren gaixotasunak izaten dira, minbizia izan daiteke, sendatu ezin dana, edo bestelako gaixotasun kronikoak, bronkitis kronikoa bezala, edo bihotzeko kontuak, edo kontu neurologikoak. Orduan sendatu ezin danean, egiten duguna da alboan egon, eta bizitzaren amaieran bide hori eurekin batera egin. Ez desagertzia, edo ez nolabait gazteleraz dago hitz bat desauzioarena, ez? Horako kontzeptu zarrekin apur bat, apurtzia, ez? Alboan egon, eta helburu nik uste dut aman komuneko eta unibertsala dela sufrimendua arintzea. Horti dator hitza eta batzutan sarritan esango nuke lortzen dugula, ez? Eta nola da zure egunerokoa? Azkenean medikua zara, medikua normalean beti guk asimilatzen dugu, zainduko zaituen, ez? Eta sendatuko zaituen norbaitekin, zuk esan duzu, zure pazienteak ez dutela sendatzeko modurik, ez? Nola da zure egunerokoa? Nire egunerokoa da pixka bat bipolarra, ez? Alde batetik egiten dut, komentatzen duzuna, dela, pneumoniak tratatu eta bestelako sendagarriak diren gauzak jorratu, eta beste alde batetik beste paziente horiek, ez? Zoritzarrez, igual, sendabiderik ez daukatenak, ez? Eta orduan, dira oso mundu desberdinak, eta oso erritmo desberdinak. Eta esaten dut bipolarra, baten igual dekuzu erritmo asko azkarragoa, eta probak eskatzeko, eta gora eta bera, eta tratamenduekin, eta bestian erritmo da askoz motelagoa, ez dagoen beste zarratarik, motel ibile bazara entzun alizateko, eta gauza guztiak dira, maila xumeagokoak, ez, esango nuke. Eta orduan, ibile bazara adi detaileekin, eta batez ere hori, ez, hitz egin baino, entzuten jakitea eta ikastea. Jendeak nola hartzen du? Esaten zaionean, denbora geratzen zaizu, gutxi gora bera, bai edo bai hilko zara, nola hartzen du jendeak berri hori? Denetari dago. Eta nik esango nuke hori doiala adinakin, orokorrian, baina baita ere norberan garapen pertsonalakin, ez? Izan zaitezke pertsona bat 40-50 urtekoa, eta ukitzea olako barne garapena, ez? Nolabait oso lotuta dagona baita ere espiritualtasunakin, ez? Nolabait zure helburuak bizitzan, ikusten baldin badituzu, lortu dituzula nolabait, igual 40-50 urtekin, jazta, inkluso gitxeago, gero ez dakit komentatuko dugun, ez? Mendian hiltzen dan jendea hain gazte eta sarritan ikusten dituzu oso pertsona plenoak, ez?
inkluso 30 urtekin, topatu dute euren bizitzako zentzua, eta orduan, hor da gakoa, ez? Normalian izaten da, pues adinakin, ez? 70, 80 urteko jendia, eta igual patxada hori topatzen duzula, ez? Eta egia esan da oso gauza polita. Hitz egiten duzu, beraiekin eriotzaz. Medikuarekin hitz egiten dute, ze gizartean asko kostatzen da. Gai honetaz hitz egitea modu natural batean, baina azkenean, momentua iristen denean, zuk zer topatze duzu? Bai, azkenean ez dagonez olako lekurik, eta igual familiakin igual kostatzen da, eta azkenean guk eskaintzen duguna horixe da. Espazio bat, horregatik esaten dut, motel eta adi eta espazio bat, horreri buruz hitz egiteko, eta bildurrak, batez ere, bildur horiek uxatzen saiatzeko. Eta hori oso satisfaktorioa da, ez? Osa, nolabait, sarritan esaten digute, ez? Gurekin egiten dutena da konfesio modukoa, ez? Osa, garela pixka bat apaiz laikuak, ez? Eta bueno, horrek egiten du diferente, ez? Zer da garrantzitsuena zure lanean? Azkenean alde zientifiko bat izanen da, azkenean ikasi duzuna, zure ortosoan zehar, pentsatzen dut zure helburuetako bat izango dela persona horrek ez sufritzea, ez? Minik eta izatea. Baina gero, talde psikologiko eta emozional bat izanen dela. Hori, zuk ikasi zenuen, nola gogoratzen duzu lehenengo egun hori, edo hori nola ikasten da? Bai, hori ikasi behar da. Nolabait, uztartu behar dena da, zientzia hori eta jakitea farmakoek nola funtzionatzen duten, gaixotasunek nola konportatzen dira, eta beste alde batetik humanitatea. Argi eta garbi. Osa da, olako uztarketa. Eta ikasten da, eta entrenatzen da. Eta nik esango nuke, lehenengo esperientzia ukitzen duzunean, zuretzako baldin bada zerbait kitzikagarria eta nolabait estimulantia eta normalean bilatzen duzu urrengoa. Eta ausardia puntu hori hartzen baldin baduzu eta ez baduzu ies egiten, hor dago gakoa, gero ukiko duzu beste bat, eta gero beste erronka bat, eta gero beste modu batekoa, eta ibilbide horrek emoten dutzu segurtasuna. Eta azkenean, klabian ikuste dudala transmititzia serenitate hori. Eta baki hori, ez? Osea, zuk ez deukozula bildurrik, ez? Eta ez zaitula, ez? Ez dutzula atzera egiten, ez? Orduan, zu hor zaudela eta egongo zarela. Eta segurtasun hori transmititzea. Aktore puntu bat behar da, zure lana egin alizateko. Ze pentsatze dut batzutan, ies egiteko gogoak izango zenituela. Bai, oso baldera ona. Oso baldera ona, ze nik sarritan pentsatzen dut, eta bai batzutan ipine behar duzu igual maskara moduko bat, ze sarritan unkitu egiten gara, erabat. Eta ies egiteko gogo hori euki dezakezu. Eta bai, nolabait edo armadura bat, eta esatea, venga, aurrera. Bai. Armadura bat, eta... Unkitzea, ongi ikusten alduzu medikuen tartean. Hori... Askotan batzutan gertatzen da ere bai, ez? Mediku batzuk oso hotz izatea, ez? Eta pronostiko bat ematea, edozen gauza balitz bezala. Nik pentsatu dut beti, gure lanean ere tanatorioan horrela delako, ez? Bi aukera dituzula, gai honekin lan egiteko, ez? Bat da, pantalla bat jartzea, eta ez empatizatzea, eta beste bat, pantalla hori kentzea, eta orduan zure bizitzara hori ekartzea. Baina horretarako formazioa behar da, eta gero noizbenkazuk ere papelera ustutzea, ez? Baina medikuntzan funtsezkoa da empatia izatea? Funtsezkoa, erabat. Osa, da klabia eta gainera aurrean dakasunak ikusten duela. Eta nabaritzen da. Nor dagon pantalla baten atzian eta nor dagon zabalago eta entzuteko prest eta nik uste dut eman komunean dakagula hori, ez? Osa, medikuok, erizainok, psikologian dagoen jendia, baina nik esango nuke kateko punta guztiak. Osa, nik esango nuke zeladore hori joaten dela pazienteakin eskanerra egitera eukitzia bebai begirada hori eta funtsezkoa dela. Osea, eta gaina kontatzen digute. Edo ospitalean pasatzen dan garbitzailea, ez?
Orduan, hori funtsesko da kate guztian. Eta nik esango nuke, hortxe dagoela funtsa, ez? Osea, empatia hitza dela bestearen larruan ipintzia, eta gero zerbait egitea. Zerbait egitea laguntzeko. Eta beste pausu hori deitzen dela errukia. Errukia, zentzu laikoan, zentzu garraikidean, baina erruki hori, ez? Osea, empatia esatzen duzu eta zerbait egiten duzu. Osea, da empatia akzioan, ez? Eta orduan, aipatu duzuna, osea, psikologia lan haundia egin behar dugu, danok, eta gero aipatu dugun espiritualtasunan hori baita ere, ez? Osea, ze hor daude pixka bat bildurren zati bat, ez? Asko aldatu alda, zure lana, azkeneko hasi zinentik ona, urte hauetan. Zertan aldatu da? Ikaragarri, osea, nik ikusten dut igual 30 urteko Iñaki zala konbentzionalagua, ez? Osea, eta egiten nituen gauzak ziren bestiak egiten zituztenak, eta nolabait dira dinamika erosuak, ez? Ez destakatzia, zentzu horretan, ze guk egiten duguna da oso desberdina da. Eta nolabait gara, pues bueno, bestelako jendia, ez? Eta bueno, iristen da momentu bat, pues hori ez dala arazo bat, alderantziz, da gauza bat, zuretzako, erraminta hundi bat, ez? Eta ikusten duzu, eraginkorra dela jendean gan, eta ez bakarri pazientekin eta zenidekin, baizik eta zure lankidekin bebai. Osea, behin empatia hori entrenatuta dakasunean, ja hori ja ezakentzen, ez? Eta orduan, pues berdin dala zure inguruko jendeakin, ez? Tratatzia modu, elkar tratatzia modu alik eta atseginagoan, ez? Eta nola izan alda eriotza atseginago? Izan alda, batez ere, bakean baldin bada, espazio ematen diozula esate baterako umoreari. Orduan, bakea baldin badau, hor sartzen da maitasuna eta sartu behar dana. Baina umorea ere esate baterako batzutan ikusten dugu kontrajarria. Momentu oso tristeak dira, impactantiak, eta bar, baina aldi berian umorea hor dago. Eta horreri esker, gauzak izaten dira atseginagoak. Eta oso importantea da gure aldetik, baina zenbat aldiz, pazienteak eta erakutsi du eskuzabaltasun hori guztiontzako, eta derrepente botatzia zerbait katartikoa dana, ez? Osea, malkoak eta katartikoak dira, baina umorea, eta umore beltza, bai. Eta inguruak, azkenean, doluan beti izaten da, ez? Azkenean doana, eriotzak ez duela minik ematen, ez du, eriotzan ez dago saminik. Samina dago geratzen denean, ez? Geratzen den persona horretan, ez? Inguruak nola hartzen du? Zuekin ere harremana badu, inguruak, ada batez ere pazienteak. Bai, ez, izaten da binomio bat, argita garbi, osea, ezin dituzu separatu gainera. Eta orduan batera doa, zentzu baten, eta orduan hori gainera nabaritu behar dabe, bai, ez? Osea, inguruan daudenak oso importanteak direla, edo izan direla, ze eurak egon dira zaintzen. Guk egiten dugu gure lana, zuek egiten duzue, zuena. Eta bitarte horretan, 24 ordu horiek zeintzuk egoten diren, ez? Orduan, hori gainera balidatu behar dugu. Eta baloratu, eta esatea, aizue, ze familia guztiek ezin izaten dute, ezin dutelako, dena delakoagatik. Edo haserreak daude, edo dena delakoa. Orduan, familia estrukturatu horiek eta direla normalena dakaguna, bada gauza bat, posik egoteko modukoa. Eta orduan, kontuan hartu behar ditugu, eta beti dago, familia guztietan, jende guztia ez gaude toki berian, ez? Eta orduan, igual, alaba bat dago modu baten beste bat, eta orduan, adi egon bar gara, ez? Eta orduan, bai egoten garela, adi, ez? Osea, paziente hiltzen danean ez da kontua amaitzen guretzako. Eta orduan, bidaltzen dugu gutun bat, gure telefonoa gordetzen duten norabait, batzutan etortzen dira ospitalera, eta batzutan etortzen dira atea jota esan, haizu, laguntza behar dut. Osea, ja pasatu dira zaila bete dena delakoa, eta ezin dut. Osea, ataskatuta nago eta laguntza behar dut. Orduan, horretako gaude, badakagu
gure sarian psikologo bat, eta, bueno. Zer da eriotza zuretzat, orduan? Zuk hain hurbiletik ikusi duzula? Eriotza da misterio bat. Lehenik eta behin. Eta da, beste punta, jaiotza dago eta eriotza. Bitarte honetan, hemen gaude. Eta ez dakigu jaiotza baino lehen zer dagon, ez dakigu eriotza eta gero zer dagon, baina hor dago zerbait, ez? Eta orduan, lehenik eta behin bizitzan azkeneko zati horretan saiatu behar gara eriotza alik eta min gutxienakin eta gertatzia, eta esamin gutxienakin izatea, sufrimendurik alik eta gutxien edo bapez. Eta gero hor bitarte horretan, transito horretan, hor dago, galdera ikur bat. Baina, zuk ikusi duzu persona bat hiltzen, persona asko ikusi dituzu joaten, ez? Duela gutxi atera da mediku bat pixkat famatu egin dena, berak esan duelako, batzu joan eta itzuli direla. Ez dakizuk horrelako zerbait ikusi duzun, edo sentitu duzun. Gure pazienteak ez dira itzultzen. Baina badaude esperientzia horiek, eriotzatik gertuko esperientzia horiek, eta kontatzen dutenak dira, igual bihotzeko bat izan dutenak, edo gaixotasunen bat akutu izan dena, eta oso larria, hil ez direnak, baina transito horretan egon direnak. Eta nolabait, bueltatu direnak. Eta orduan, hor dago misterioa, ez? Eta jende askok ikertu du, igual lehenengo pertsona habla mundu mailan eta eskala hondian egin zuena izan zen Elizabeth Kubler-Ross, eta berak egin zuen gure motako pazienteekin. Hor, hogean onduan eta pixka bat adi egoten eta ze kontatzen duten, ze ametsak eukitzen dituzten, hori guztian nik danok nabaritzen ditugu, eta entzuten ditugu ze ametsak izaten dituzten, eta ze gauza gertatzen diren. Eta egia esan, zako nintzateke beste podcast bat egiteko, baina hori hor dago, eta horregatik esaten dut. Eta normalean zerekin ametxe egiten dute? Hildakoekin. Eta dira batzutan ametsak, eta beste batzutan izaten dira ikusten dituztela, edo entzuten dituztela, eta normalean ama izaten da, sarritan, bestelako zenideak, eta gero, gauza batzuk zientifikoki ezin direnak esplikatu, baina ni ja, 30 urtekin edo orain, ni ja, momentu honetan, azken urte hauetan, zorionez, askatu izan naiz, eta pixka bat, gauza zurrun horiek zientzian barruan, eta ikusten duzu badagoela beste zerbait, ez? Eta horregatik, gorputza ez dan hori. Gorputza ez dan hori, deitu harima, deitu espiritu, deitu nahi duzu moduan, hor dago, da zerbait, energiana, energia ez dela sortzen edo zuntxitzen, ez? Eraldatu baizik, orduan, hori da, printzipio bat, dakiguna aspalditik. Eta nolabait, baldinez bagara bakarri gorputza, beste hori, ez? Zer da, eta zer gertatzen da horrekin. Jendean normalean, zurera tortzen denean, hau da, pentsatzeut, esperantza galdute izanen duela, ez? Medikuntzako beste arlotan, batez ere bidez onkologian, esan dezakegu, ez? Edo beste gaitz batzukin, beti esperantza puntu bat dago, ez? Baina zurera iristen direnean, ja ez dago atzera bueltarik, ez? Ez dago itxaropena sendatzeko. Baina itxaropena izan behar da ondo hiltzearena. Orduan aldatu behar duzu ikuspuntua, ez? Itxaropena ez da galdu behar inoiz. Itxaropena eta gainera, guk berri txarrak emoten ditugu eta ohituta gauz, baina beti gorde behar da zerbait pazientia guztiz ez itotzeko. Bada daude pertsona batzuk nahi dutela dana jakin, eta horrela jokatu behar duzu. Baina inkluso pertsona horiekin ere, gorde behar duzu pixka bat gezur errukitzu horren aukera baliatzeko, ez? Nolabait, ez itotzeko jendia, ez? Eta zer gertatuko da, eta orduan, ez duzu dana esan behar, ez? Bildurrik, gure lana da bildurrak usatzea, orduan, beti jokatu behar duzu, eta jakin behar duzu noiz bai, noiz ez, ez? Eta beti ere, itxaropena ez direla bakarrik egongo, ez ditugu abandonatuko, eta gure lana izango dela
sufrimendu hori alik eta gehien kentzia. Bai. Hil, etxean, ala ospitalean. Hombre, hori norberak erabaki behar du. Bai, personak erabakitzen du, ez medikuak. Bai, gainera, guk orientatu dezakegu, eta ze rekursoak dauden, desberdina da hemen Iruñan izatea edo Izaban, edo beste toki baten, edo Amezkoetan, asteburu honetan egon garela, baina posiblea da, famili mediku on batekin, gero etxeko hospitalizazioko zerbitzuekin, posiblea da. Orduan, ondo esplikatu nola dan, ze alde honak eta ze alde txarrak ditun, ze arriskoak dauden, ze segurtasunak eta ze segurtasun ezak, baina berriro esaten dut, naiz eta otxagabin egon edo ez dakin nun, beti gaina otxagabin, kriston famili mediko bana daukate, eta Izaban ere bai. Baina nola bai, segurtasuna, batzutan berme, euneko euna, hori ez da existitzen. Baina Iruñan ez da ere. Orduan, nola bait esatia, hori da zure borondatia, pues guazen saiatzera. Gero azkeneko momentuan ambulantzia bat ekarri bale, baina guazen saiatzera. Eta orduan, hori jendeak igual sarritan lagatzen du dokumentuan idatzita, edo esaten dizute momentuan haoz, eta hori, eta igual ideia bat eduki dute aldez aurretik eta momentu baten, pues igual saiatuko nintzateke, sarritan nahi dute familia babestu. Eta igual ez dute, pues etxian ez, gero igual oroitzapena hor geldituko da, baina ondo hitz eginda, eta ikusten duzu behin, eta berriz, hitz egitea, entzutea, denbora pixka bat eta patxadas, inbertitzea, eta hori errespetatzea. Ze garrantzitsua den orduan dolua, beti esate guk antolatze ditugun hitzaldietan eta barez, eta psikologek esate dute dolua konpartitu behar dela, ez? Baina segun eta nola joaten zaren ere garrantzitsua da. Orduan hildako horrek, ez hiltzera doan horrek, erresponsabilitate puntu bat ere badu, ez? Bere senideekiko dolua hobetzeko. Bai, eta gainera sarritan ikusten da, ze eskuzabaltasunakin jokatzen duten zergatik maitasuna dagolako. Eta ama bat edo aita bat izaten dira azkeneko momentura arte. Eta saiatzen dira ikusten, ze moduz dauden, ze alabak eta bar, orduan, igual bai, igual hortik ez, eta hori ikusten da, gunkigarria da, zoragarria. Zoragarria ikustien nola jarraitzen duten babesten, eurak horrela egon da. Ez badago, pentsatzen dut, denetariko kasuak izango dituzula, ez? Orokorrean pentsatzen dut persona helduak izanen direla, ez? Horrez banago. Baina hori gertatzen ez denean, orduan zer egiten da? Ze azkenean historia bukatzen denean, ez? Eta zure bizitza osoa bizi izan duzunean, ongi dago. Baina erdian, ametsak dituzunean, eta oraindik zure helburuak bete zituzunean, orduan zer? Bai. Hori, klaro, batzutan tarteka gauzak gaizki joaten dira. Gaizki joaten dira, pues, faktore horien gatik, ez? Osa, bapatian etortzen dalako eriotza, espero gabe, pertsonak 20 edo 30 urte baldin badauka, eriotza baldin badator modu violentuan, edo suizidio baten bidez, edo orduan badagoz bestelako kasuak. Orduan zer egin aldan, aldosuna. Berriro, ez egitea, hor mantentzia, eta egitea aldosuna. Eta gainera modu zintzuan. Ez dakit zer egin, baina zure onduan egongo naiz. Ez dakit zer esan, hau guztia hain bortitza da, ez dagoela hitzik, ez dagoela, baina hemen egongo naiz. Eta badaude, bestelako espezialistak, olako dolu zailak eta bideratzeko. Eta horretako daude, dago jende espezializatuta doluan, eta batzutan, ez da inolako porrota, batzutan, igual psikologo batekin, psikiatra batekin, igual batzutan egin behar duzu terapia sakon bat, eta medikazioakin, eta horrela da. Igual horrek ez du esan nahi beti egongo zarela horrela, ez? Baina igual tarte baten bai, eta momentu baten esperantza hor ere, momentu baten naiz eta suizidio bat izan, naiz eta hilketa bat izan,
esperantza dagola. Ez que gainera, bueno, pues, guk ikusten duguna, baina beste realitate hori hor dago, eta, bueno, pues, interesgarria da ikustia zer gertatzen dan. Aurrekoan ikusi nuen bideo bat sare sozialetan, esaten zuena persona batek, hiltzeko zorian zegoen jendea, normalean, gehienetan, beti patroi bat jarraitzen zutela, ez? Eta askok gauza batzutaz damutzen zirela, ez? Eta beste batzuk eskertzen zituztela. Hori egia da, patroi hori existitzen da. Eta zertaz damutzen da jendea normalean. Bai, hori gainera publikatuta dago, eta normalean herrialde anglosaxoietan, betiko moduan, Kanadan eta Estatu Batuetan, baina nik esango nuke, hemen gertatzen dela gauza bera, ziurrazki Belgikan eta Polonian eta mundu guztian izango dela oso antzekua, igual variazio batzukin, baina jendea damuntzen da, hainbeste, denbora gehiegi inbertitu izana lanean. Ez hainbeste, igual lanean, zoriontxo izan zara, pertsona moduan, ez, hasi egin zara eta hori guztia, baina batez be, kendu dozun denbora, etxekoi, ez? Eta ez egon izana denbora gehiago seme alabekin, edo hilobekin, edo zure bikotekideekin, hori pixka bat. Ez azaldu izana maitasuna gehiagotan. Eta hori da gauza bat, guk pixka bat insistitzen duguna, ez? Nolabait, doluaren bost egin behar horiek, ez? Nolabait eskerrak adieraztia, barkamena eskatzia, barkamena adieraztia, maitasuna adieraztia, eta gure esatia. Orduan, agure esan baino lehen, lau horiek, ez? Eta orduan, jakinda, edo ez jakinda, noiz tokatuko zaigun, guk beti aurkatzen dugu, agenda alik eta eguneratuago eukitzia. Eta nolabait, asunto pendiente horiek, ez, nolabait saiatzia konpontzen albaldin bada. Sarritan aldala, sarritu zarela ez daki zure anaiakin, ez dakizu, ez ja ez zara goratzen zergatik, eta, bueno, igual momentu baten, deituko diot, bizita bat egingo diot, edo. Eriotza gizartean tabua da, baina askotan ere gerta daiteke gure eriotzazi nahi dugunean eriotza naturalizatu eta eriotza hitz egin, galdu daitekela pistatik eta prismatik eriotza gogorra dela. Azkean galera batek gehienetan samina sortzen duela, ez? Batzutan intensoagoa, beste batzutan zorren intensoa, amona bat, aitona bat, 95 urtekin modu natural joaten denean, errazago da, gazte bat joaten denean baino, ez? Baina nola definituko zenukezuk samina horrek sortzen duen dolua, ez? Bai. Doluaz asko hitz egin da, baina askotan iruditzen zaitere oso pixkat gainetik hitz egin dela, ez? Hau da, faseak, eta hau da, eta bestea, baina nola definituko zenukezuk prozesu hori? Bai, blokean esan dezakegu dolua dela, sentitzen dugun min hori, maitasuna dela eta. Zen maitasunik baldin ez badago, eta gertatu daiteke, orduan ez dago dolurik. Ez duzu ezer sentitzen. Edo izatekotan inkluso, posa edo askapena. Violentzia egon baldin bada, edo. Orduan horrela, mina emoten dau, maitatu izan dugulako pertsona hori. Orduan hori da saiestezina. Eta alik eta maitasuna handiago izan, alik eta zenbat eta min handiago izango da. Hori matematikoa da. Eta orduan bizigarelako eta maitatzen dugulako, mina senditzen dugu. Utxune horren aurrian, ez? Eukidozu pertsona hori onduan eta momentu baten edo besten desagertzen da. Orduan, klaro. Dolua eukitzen dugu animaliekin, dolua eukitzen dugu objetuekin, etxiekin eta gauza materialekin, eta nola ez dugu eukiko pertsonekin. Sortu ziren faseak, zuk lehen aipatu duzu, ez? Kübler-Ross edo delako hori. 5 fase zirela esan zituen, denbora batzukin eta bar. Hori aplikatu da doluan, baina berak esan da, hori zainketa aringarrietarako sortu zela, ez? Eta horretarako zeudela fase horiek, eta ez horren beste dolurako, ere doluan aplikatu dira, ez? Bai. Baina horrek ere evoluzio bat izan du.
Bai. Azkenean esaten zuten fosfaz ez zirela, bai, baina orain ja esaten da gehienetan ez direla forma horretan ageri, ez direla modu ordenatuan, ez daudela denbora batzuk, zuk zer pentsatze duzu, zuk bai bizi izan duzula hori denengo personan. Bai, nolabait, esango nuke lehengo fasea beti hor dagoela modu baten edo besten, xokarena, ez sinestearena eta depende nola izan da eriotza, pues hori luzatu daiteke asko. Edo desagertutako pertsona batekin, esate baterako, xok horretan edo ez sineste horretan, igual egon zaitezke zure bizitza guztian. Eta egotia fase bakar baten, estankauta, betiko. Ze pertsona hori ez dakizu benetan hildan edo ez. Orduan xok hori, niko izango nuke, konpartitua dela. Eta azkena baita ere, bakea. Ondo egiten baldin baduzu dolua, azkena izango da, eta hor bitartean, pues dago hori negoziazioarena, tristeziarena, aserrarena, eta bai, nahaztu egiten direla, ez dago orden baten, eta hori pertsonan arabera, pues gehiago igual leuki dezake aserretik, edo zure izateko moduan arabera gehiago tristeziatik, edo, ez? Orduan, doluan, eta baita ere gaixotasunan fasean, ez? Osa, emoten dut zuenean horlako diagnostiko latza, xokian egoten zara hasieran, sinestu arte, pertsona batzuk igual ez dira ateratzen hortik ez da ere, eta igual eriotzak harrapatzen dabe horrela, fase horretan, eta batzutan ez da txarra, eta bueno, edo bestelan garatu, ez? Osa, aserretzia batzutan gurekin, beste batzutan zeniden artean, edo eta poliki-poliki iristea onartzera, ez? Bakera, ez? Orduan, bai, ez da bakarrik, oza, nolabait, fijatzen baldin mazara danak dira doluak. Da, gaixotasuna galtzen dozunean, hor dago dolu bat, ez? Orduan, nolabait hori da, ez? Bai. Eta guzti hau buruan izan da, eta bizipen hauek izan da, dokumentalak ere egin dituzu. Zuzendari izan zara, 3 dokumentaletan, Aulki hutsak, Saminetik bakera, eta Mendian hil, Hirian hil dokumentala, ez? Zergatik hasi zinen dokumentalak egiten? Pues lehenengoa izan zen, bueno, iritsi zalako momentu bat, justu garai hartan, 2012an. Pues garai hartan, azten ari nintzen, honetan. Neraban bakarri pare bat urte, eta nengome bai, pues, ilusio fase horretan, ez? Alde batetik. Eta beste alde batetik, arlo pertsonalean eukinitun, bueno, pues pare bat dolu oso garrantzitsuak diren horietakoak, ez? Eta bat izan zan aitana, 5 urte lehenago, eta Aulki hutsak egiteko arrazoi nagusietako izan zen, berari omenalditxo bat egitea, ez? Eta izan zen, bebai, terapeutika niretzako, ez? Osa, nolabait, bueno, pues, interpretatzeko pues, gertatutako guztia, amakin konpartitzeko, eta esaten dut bidolu importanteak, 2012an euki gendun bigarren, bueno, krisialdia handi bat, izan zela amari beste minbizi bat diagnostikatzea. Orduan, bueno, Aulki hutsaken etapa hori izan zen, amakin egoteko eta aitaren utxune hori goxatzeko eta oso importantea. Oso importantea. Eta gero etorri zen bere heriotza baita ere, baina, bueno, grabatu gendun gurasoen etxean. Eta hori oso importante izan zen niretzako. Orduan, lehenengoan jorratu genituen gauzak izan zirean akademikoagoak edo medikoagoak, ez? Minbizia eta gaixotasunak, suizidioa ere bai. Niretzako importante izan zen ateratzea pixkat gure mundu horretatik eta ulertzen saiatzea beste kontu horiek, ez? Dolu perinatala, lehenago aipatu duzu fetuarena. Orduan niretzako izan zen, irakaspen prozesu izela, eta gero bigarrena Zubinetik eta Saminetik bakera, jorratu gendun indarkeriaren gaia, eta izan zen zerbait nik behar nuena pertsona moduan. Eta hemengo izan da, behar nuena, ez? Eta nolabait, pues, ikustia zer gertatzen den, hilketa bat izaten denean, ez? Pertsona batek edo talde batek erabakitzen duenean, zu
zuk hil egin behar duzula, ez? Eta zer gertatzen da familia horiekin, ez? Eta batez ere, interesatzen zitzaidan, beste familia horiek nolabait atera direnak zulotik. Osea, ez hainbeste gelditu direnak igual bueltak hori da. Baizik eta egon badaudela eta da nolabait itxaropeneko mezu bat emoteko, ez? Osea, beste gauza batzuen gainetik, gai izatea, zure baldintzengatik edo zure inguruagatik, hortik ateratzeko eta azteko pertsona moduan. Eta ez gelditzea bakarrik rol baten. Hori nintzako oso interesgarri izan da, ze nolabait begiratu dugu, ze gauzak egon diran aman komunian, minbiziarekin, edo suizidarekin, edo dolu perinatal batekin, eta hori izan gainera formatua ez zen izan dokumental klasiko bat, orain ja YouTubeen dekogu sartuta, eta posible da ikusi, baina, nolabait izan da aurra eszeniko bat gehiago, ez? Eta orduan, izan zen bai estetikoki, artistikoki, izan zen erronka bat, eta nik gero eta gehiago denborakin apreziatzen dut egin genduna, ez? Eta hirugarrena, izan da azkena, izan da nolabait borobiltzea eta nolabait ekartzea nire mundura nolabait bizitzarekin lotuta. Osea, eritzakin hitz egiten dugu, bestiekin masala, baina bizitzarekin asko lotuta, ez? Zelenago komentatzen egon garenean, niretzako mendia da toki hori arrasartzeko eta bueltake nolabait soluzioak bilatzeko momentu hoiei eta pixka bat terapia toki hori, argi eta garbi, ez? Osea, natura, kirola, nire txakurra, nire jendia, eta mendia bera, ez? Orduan, nolabait apologia bat egitea mendizaletasunana, argi eta garbi, eta esatia mendian gertatzen direla istripuak, baina hirian gertatzen diren moduan. Eta orduan berriz ere, bildurra kentzen saiatzea. Eta orduan gauzak gertatzen dira noski, baina kalian bezala. Orduan alderantziz esatea pixka bat, gainera hemen Euskal Herrian, argi eta garbi dela gauza bat, asko konpartitzen dugula, ez? Eta orduan niretzako izan da, ziklo hau nolabait izteko modu dotorea, eta oso pozik gelditu gara. Eta urrengoa? Zein izanen da? Urrengorik ez dago, momentuz, 2008an parte hartuko dut dokumental baten, baina ni beti gelditu naiz kameren atzean, eta lagun batek egin behar du dokumental bat, dolu perinatalari buruz, baina gizonen ikuspuntutik. Izango da, zerbait desberdina, aita baten ikuspuntutik. Eta anakotz, eta eskatu dit, ateratzea bestelan protagonista moduan, zerbaitetan. Orduan, hori izango da, esperientzia berri bat, eta beste bide batetik, 2025an nahi dut argitaratu liburu bat, liburu digital izango dana, pixka bat 3 dokumentalekin jorratu ditugun gai guztiekin, eta orain komentatu duguna, pixka bat egin nuen ikerketa bat, eta nolabait sistematizatuta eta gaika eta bar, eta aman komunean ipintzen, aipatu ditugun puntu horiek hain desberdinak emoten dituztenak, eta badirenak, baina aman komuneko puntuak bilatzen. Eta orduan, 2025an izango da hori argitaratzeko urtea, eta momentuz, eskutalekutik ateratzeko eta ateratzeko. Bueno, Iñaki, bukatzen jan bar dugu, baina bukatu baino lehen liburu bat eskatu behar dizut. Aipatzeko gai honen inguruan eta jendeak ikusiat. Argita garbi, el mensaje de las lágrimas. Alba Payasena. Alba Payas da aditu bat, doluaren aditu bat, Bartzelonakoa ikaragarria 2 liburu ditu, eta nik pentsatzen dut el mensaje de las lágrimas dala gehiago edozein pertsonak irakurtzeko modukoa. Kaleko edozein pertsonak irakurtzeko modukoa. Puntu asko jorratzen ditu, testigantzan zati batzuk konpartitzen ditu, eta nik uste dut jendeak bere burua identifikatzeko oso liburu hona da.
Ederginaki. Hau izan da dena, eskerrik asko gure Izarnatanatuko podcastean izateagatik. Plazera handia da gainera zurekin ere proiektuan kontatzea, Mendialin, Ilianil, dokumentalarekin herri askotan izan gara, eta jendeak uste dut oso lagungarria dela, ez bakarrik hitzaldi baten inguruan heriotzaz hitz egitea, baizik eta nik uste dokumental batek asko errazten duela, ez? Agian hitzaldi batera joango ez zen persona batzuk hurbiltzea gai honetara, eta uste dut oso lagungarria izan dela eta izaten ari dela askorentzat. Eskerrik asko egite duzun lanagatik eta eskerrik asko hemen izateagatik. Plazerra nirea, erabat, eta eskerrik asko haunitz zuei, baina argi eta garbi. Mi esker. Bai.